Irunek hiriko kirolariak omendu zituen musika udal kontserbatorioan egin zen 2010ko kirolaren jaialdian. Jende ezagun ugari bildu zen ekitaldira, azken urte honetan norbere modalitatean nabarmendu diren kirolariak edo klubetako ordezkariak saritzeko. Aurtengoan Irungo kirolarien eta kluben erabakia izan da jaialdian saria jasoko zutenak aukeratzea. Jaialdira udal ordezkari asko joan ziren, Jose Antonio Santano Irungo alkatea eta Kirol udal patronatuko presidente Belen Sierra buru zirela. Halaber, oposizioko hainbat hautetxik bertatik bertara bizi nahi izan zuten Irungo herriak bere kirolariei adierazi zien eskerrona. Ekitaldia Bebe Vientos taldeak girotu zuen, egindako txantxetan alkatea ere aipatu zuela. Jose Antonio Santanok kirolari irundar guztiei harro sentitzen dela adierazi zien. De muchos éxitos deportivos que se cosechan a lo largo del año y que nos hacen, como os decía, sentirnos orgullosos y sobre todo que sitúan ante los medios de comunicación a referentes que no solo lo son en el terreno deportivo, sino que sobre todo lo tienen que ser, creo yo, en el terreno de los valores. Y yo creo que durante estos meses hemos tenido buenos ejemplos de todo eso, ¿no? Futbola, txirrindularitza edo arrauna nabarmendutako kiroletako batzuk izan ziren. Rabobank taldeko txirrindulari eta Espainiar selekzioko kapitain Juan Magaratek kirolari honenaren saria eskuratu zuen emozioz beterik. Añadir yo, que muchas gracias, es un orgullo para mí que sean los clubes de Irún los que me otorgan este premio, porque bueno, sois deportistas igual que yo y para mí pues yo creo que me llena de orgullo. Gracias a todos de nuevo. Santiagotarra klubeko presidenteak Javier Martínez Besgak, Musku izenez ezaguna, agertokira igotzen bigarren omendua izan zen, klub honenaren saria jasotzera hain zuzen ere. Mariño futbol taldeko sortzailea eta presidentea den Javier Mariñori, kirol zuzendari honenaren saria hartzean, txalo zaparradarik handiena eskaini zioten aretoan bildutakoek. Azkenik, Valentin Iglesiasek, Dunboa Eguzki Kirol Klubeko presidenteetako batek, kirolaren aldeko laguntza honenaren saria jaso ondoren, bertaratuei hitzaldi hunkigarria zuzendu zien.